Gaurkoan, Nafarroaren luze zabalean, elkartu gara herri eta eskualde ezberdinetako zubietan, horixe bera aldarrikatzeko, Euskara etorkizunerako zubi dela, eta gutako bakoitza herritarrok Euskarari bultzada emango diogun zubiak garela, ezberdinen artean eraiki behar ditugun zubiak etorkizuneko Nafarroa eraikitzeko, Nafarroa hori Euskaraz izango baita. Iruñean ere elkartu gara, Iruñeko Madalena zubiaren gainean, 10 herritar gaude hemen, Euskara erabili, maitatu, bultzatu eta babesten dugun herritarrak gara. Arratsaldean ezingo ditugu Iruñeko ateak ireki, eguraldi iragarpen kaskarra dela eta, baina dei bat izan bada hau ere Euskarari ateak irekitzeko, eta gu guztiok horretan jarraituko dugu lanean etorkizuneko Nafarroa eraikitzen.